Gaurkoan, ehunekoak zer diren eta nola aplikatzen diren ikasiko dugu. Ehunekoa, kopuru oso baten zatia adierazteko erabiltzen den zenbakia da. Kopuru oso hori, ehun dela konsideratuz. Adibidez, ehuneko 15. Horrela idatziko litzatekeena, ehuneko 15. Zer adierazten du honek? Kasu honetan, ehuneko 15 honek kopuru osoa 100 unitatez osatuta badago, hartzen dugun zatia 15 unitatekoa dela esan nahiko du. Ikastolan 600 ikasle daude eta horietatik 120 DBH laugarren mailan daude esan beharrean, ikastolan 600 ikasle daude eta 120 DBH laugarren mailan daude esan genezake. Beraz, laburbilduz, ehunekoak kopuru baten zati bat adierazteko erabiltzen dira. Ehunekoak zatikieran eta hamartarreran adieraz daitezke. Adierazpen mota batetik bestera pasatzeko zer egin behar den, jarraian ikasiko dugu. Ehunekotik zatikira pasatzeko, honako egin beharko dugu. Zenbakitzailean ehunekoari dagokion zenbakia adieraziko dugu. Eta izendatzailean 100. Lortutako zatiki hori sinplifikatu beharko genuke ondoren. Adibidez, ehuneko 25 zatikieran adierazita, ehunekoa zenbakitzailean adierazita, hau da, 25 zenbakitzailean jarriko genuke, eta izendatzailean 100, ehuneko 25 delako. Ondoren, 25 ehunen hau sinplifikatu beharko genuke, kasu honetan laurdena lortuz. Zatikieratik hamartarrerara pasatzeko, zatikian adierazitako zatiketa eginda zuzenean lortuko genuke zenbaki hamartarra. Hau da, adibidez, erdia zatikia izango bagenu, bat zati bi eginda 0,5 zenbaki hamartarra lortuko genuke. Zenbaki hamartarretik ehunekora pasatzeko, zenbaki hamartarra 200 eginda lortuko genuke. Adibidez, 0,60 200, ehuneko 60 izango litzateke. Aldiz, ehunekotik zenbaki hamartarra lortu nahiko bagenu, ehunekoari dagokion zenbakia zati 100 egin beharko genuke. Hau da, ehuneko 25en kasuan, ehunekoari dagokion zenbakia 25 da, eta hau zati 100 eginez, 0,25 zenbaki hamartarra lortuko genuke. Zenbaki hamartarretik zatikia lortzeko prozesua luzeagoa da. Lehenik, zenbakitzailean zenbaki hamartarreko zenbakia adierazi beharko dugu koma kenduta. 0,6 adibide moduan hartuko bagenu, zenbakitzailean 0,6 dagokion zenbakia, baina koma kenduta adieraziko dugu. Hau da, 0,6 edo 6 zenbakia. Izendatzailea, koma ondoren zenbaki hamartarrak dituen zenbaki kopuruaren arabera definituko da. 10, 100, 1000, 10.000. Kasu honetan, komaren ondoren zenbaki bakarra dagoenez, 10, hau da, 0 bakarra duen zenbakia adieraziko dugu. Zenbaki hamartarrak komaren ondoren bi zenbaki izango balitu, izendatzailean 100 adierazi beharko genuke. Koma ondoren 3 zenbaki izango bagenitu, izendatzailean 1000 adieraziko genuke. Eta horrela definituko genuke izendatzaileko zenbakia. Azkenik, sortutako zatikia sinplifikatu beharko dugu. Kasu honetan 6 hamarren sinplifikatuta, 3 bosten. Azkenik, zatikitik ehunekoa lortzeko, lehenengo, zatikiari dagokion zenbaki hamartarra lortu beharko dugu, eta ondoren, hau, ehuneko izatera pasa. Adibidez, erdiari dagokion zenbaki hamartarra bat zati bi 0,5 da. Eta ikasi dugunez, zenbaki hamartarra ehunekora pasatzeko, zenbaki hamartarra 200 egin behar dugunez, 0,5 200 berdin 50. Hau da, erdiari dagokion ehunekoa, ehuneko 50 izango da. Ehunekoak erabiliz honako jarduerak ebatzi daitezke. Kopuru osoa eta zatia ezagutuz ehunekoa lortzea, kopuru osoa eta ehunekoa ezagutuz zatia lortzea, zatia eta ehunekoa ezagutuz kopuru osoa lortzea, edo igoerak eta beherapenak aplikatzea. Hala ere, nola kalkula daiteke kopuru baten zatia? Hau jakitea ezinbestekoa izango da honako jarduera hauek ebazten jakiteko. Kopuru baten zatia kalkulatzeko bi aukera daude. Batetik,
hasierako kopurua bider kalkulatu nahi den ehunekoaren zenbakia zatieun egitea izango da. Adibidez, 140ren ehuneko hogei kalkulatzeko, hasierako kopurua, hau da, 140 bider kalkulatu nahi den ehunekoaren zenbakia kasu honetan bider hogei, zati 100 egin behar dugu. Eragiketa hau eginda, 28 lortzen dugunez, 140ren ehuneko hogeia, 28 dela esango genuke. Bestetik, hasierako kopurua bider ehunekoari dagokion zenbaki hamartarra eginda ere kalkula genezake. Adibide berdina erabilita, hau da, 140ren ehuneko hogeia egiteko, ehunekoari dagokion zenbaki hamartarra kalkulatu behar dugu lehenik. Oraintxe ikasi dugunez, ehuneko hogeia zenbaki hamartar bihurtzeko, hogei zatieun egin behar dugu. Kasu honetan 0,2 lortuz. Beraz, hasierako kopurua 140 bider lortu dugun zenbaki hamartarrau 0,2 berdin 28 lortuko genuke. Horrela, 140ren ehuneko hogei, 28 dela esango genuke. Esan dugun moduan, ehunekoekin honako jarduera mota hau aurki genezake. Kopuru osoa eta zatia ezagutuz, guk ehunekoa lortu edo kalkulatu behar izatea. Ehunekoa nola kalkulatzen den jakiteko, honako adibide hau ebatziko dugu. Demagun ikastolan 600 ikasle daudela, eta 120 DBH laugarren mailan daudela. Zein da DBH laugarren mailako ikasleen ehunekoa? Horrelako jarduera guztietan, proportzionaltasun zuzena aplikatuz ebatziko ditugu. Eskuragarri duzue matematikazeko kanalean proportzionaltasunen inguruko bideoa. Aipatu berri dudan bideo horretan ikasi genuen moduan, lehenik datuekin taula bat osatuko dugu. Enuntziatuaren arabera ikastolan guztira 600 ikasle daude. Horregatik, badakigu 600 ikasli dagokion ehunekoa, ehuneko 100 izango dela. Guztiak direlako. Eta ondoren, DBH laugarren mailan 120 ikasle daudela esan zaigu. Eta gure kasuan ez ezaguna den datua, 120ri dagokion ehunekoa izango litzateke. Proportzionaltasun zuzena aplikatuz, bi magnitudeen arrazoiak berdinduko genituzke. Hau da, 120 zati 600 berdin, isa zati 100. Azkenik, hemen planteatu zaigun lehenengo mailako ekuazio hau ebatzi beharko genuke. Zatitzen dauzkagun elementuak berdintzaren beste aldera bidertzen pasako genituzke, eta azkenik isa bakarrik uztean, 1200 zati 600 lortuko genuke, hau da, 20. Ondorioz, DBH laugarren mailako ikaslei dagokien ehunekoa, ehuneko 20 izango litzateke. Beste jarduera mota bat honako hau izan daiteke. Kopuru osoa eta ehunekoa ezagutuz, zatia kalkulatu behar izatea. Adibide honekin, jarraitu beharreko pausoak zein diren ikasiko dugu. Demagun, ikastolan 600 ikasle daudela, eta ehuneko hogeia DBH laugarren mailan daudela. Zenbat ikasle daude DBH laugarren mailan? Kasu honetan ere, proportzionaltasun zuzena aplikatuz ebatziko genuke jarduera. Beraz lehenik, balio taula osatuko dugu. Kasu honetan ere, badakigu guztira 600 ikasle izanik kopuru honi dagokion ehunekoa ehuneko 100 izango dela, eta bestetik badakigu DBH laugarren mailako ikaslei dagokien ehunekoa ehuneko hogeia dela. Ez ezaguna beraz, ehuneko hogei horri dagokion ikasle kopurua izango litzateke. Orain, balio taulan dauzkagun magnitudeen arrazoiak berdinduko ditugu. Isa zati 600 berdin, 20 zati 100. Planteatu zaigun lehenengo mailako ekuazio hau ebaztean, pausoz pauso eragiketak egitean, isa 120 dela lortuko genuke. Ondorioz esan genezake, DBH laugarren mailan 120 ikasle daudela. Ehunekoekin aurki dezakegun beste jarduera mota bat honako hau da. Zatia eta ehunekoa ezagutuz, kopuru osoa kalkulatu behar izatea. Horrelako jarduerak nola ebatzi jakiteko, honako adibide hau ebatziko dugu.
Demagun, ikastolako DBH laugarren mailan 120 ikasle daudela, eta hori ikastola osoaren 120 da. Guztira zenbat ikasle daude ikastolan? Aurreko jardueretan esan dugun moduan, jarduera mota hauek ere, proportzionaltasun zuzena aplikatuz ebatzi daiteke. Ondorioz, lehenik, enuntziatuko datuak erabiliz baliotaula osatuko dugu. Kasu honetan, esan zaigu, DBH laugarren mailako 120 ikasleri dagokion ehunekoa 120 dela. Badakigu, ikastetxe osoan dauden ikasle totalari dagokion ehunekoa 100 dela. Eta kasu honetan, gure ez ezaguna, ikastola osoko ikasle kopurua izango litzateke. Hurrengo pausoa, aurreko kasutan ikusi dugun moduan, magnituden arrazoiak berdintzea izango da. Hau da, 120 zati isa batetik, berdin, eta 20 zati 100 bestetik. Berriz ere, lehenengo mailako ekuazio bat planteatu zaigu. Hau, urratsez urrats ebatziko genuke, eta isaren balioa 600 dela atera zaigu. Ondorioz, guztira ikastolan 600 ikasle direla esango genuke. Ehunekoen presentzia duten jarduera ohikoenak, igoerak eta beherapenak aplikatzea izaten da. Igoeren kasuan, bi modu daude hauek ebazteko. Lehenengo kasuan, igo den kopurua kalkulatu behar da lehenik eta hasierako kopuruari gehitu behar zaio ondoren. Beste aukera bat, igoeraren ondorioz sortu den ehuneko berria kalkulatu behar da lehenik, honen indizea edo zenbakia martarra lortu behar da ondoren, eta azkenik hau ebatzi beharko da. Metodo honetan, honako hau kontutan hartu beharko da. Hasierako prezioa edo hasierako kopurua bider indizea, amaierako prezioa edo amaierako kopurua izango dela. Bi aukera hauek hobeto ulertzeko, adibide berdin bat ebatziko dugu biekin. Honako hau da erabiliko dugun adibidea. Demagun, landetxe bateko gau batek 140 euro balio zituela astelenean, eta asteartean 115 garestiagoa zela. Zenbat balio zuen asteartean? Lehenengo aipatu dugun metoda aplikatuz, igo den kopurua kalkulatu eta ondoren hasierako kopuruari gehituko bagenio, honako egin beharko genuke. Lehenik, igo den kopurua kalkulatu. Kasu honetan, 140ren 115 kalkulatu beharko genuke. Eta bideo honetan ikasi dugun moduan, horretarako 140 bider 15 zati 100 egin behar dugu. Kalkulo honek 21 ematen du. Honela badakigu, 140ri gehitu behar diogun kopurua 21 euro izango dela. Ondorioz, asteartean zuen prezioa 140 gehi 21 izango da. 161 euro. Bigarren metodoa erabiliko bagenu aldiz, lehenik, igoeraren ondorioz sortuko den ehuneko berria kalkulatu behar dugu. Astelenean, 140 euro balio badu, 140 euro horiek 100 izango dira. Igoera, badakigu 115koa jasan duela, beraz, 100 gehi 15 lortu dugun ehuneko berria 115 izango da. Ondoren, ehuneko berri honen indizea edo zenbakia martarra lortzeko eskatzen zaigu. Bideo honetan ikasi dugunez, ehunekoaren zenbakia martarra lortzeko, ehunekoari dagokion zenbakia zati 100 egin behar dugu. 115 zati 100, 1,15. Honako hau izango da, igoerari dagokion indizea. Azkenik, ebazpenerako, hasierako prezioa, 140. Bider, indizea, 1,15 berdin, amaierako prezioa, hau da, astearteko prezioa lortuko genuke. Kasu honetan, 161 euro. Beherapenen kasuan ere, bi metodo dauzkagu ariketa hauek ebazteko. Batetik, jaitsi den kopurua kalkulatu eta hasierako kopurari kentzea, eta bestetik, jaitsieraren ondorioz sortu den ehuneko berria kalkulatzea, honen indizea edo zenbakia martarra lortzea, eta azkenik jarduera ebaztea. Eta gogoratu, oraintxe ikusi dugun moduan, ebazpen honetan honako hau kontutan hartu behar dugula. Hasierako prezioa bider indizea, berdin, amaierako prezioa edo kopurua izango dela. Bi metodo hauek nola aplikatzen diren ikasteko, adibide berdin bat ebatziko dugu biekin. Honako hau da erabiliko dugun adibidea.
Demagun, landetxe bateko gau batek 140 euro balio zituela astelenean, eta orain, 115ko beherapena duela. Zenbat balio du orain? Lehenengo metodoarekin ebatziko bagenu, lehenik jeitsi den kopurua kalkulatu beharko genuke. Hasierako prezioa 140 dela dakigu, eta aplikatu behar diogun 100koa, 115 dela ere badakigu. Bideo honetan bertan ikasi dugun moduan, kopuru baten zatia modu honetan kalkulatzen da. 140 kopurua bider 100koa, hau da, bider 15, zati 100. Kalkulo honen arabera, 140ren 115 21 euro izango dira. Gaurko prezioa kalkulatzeko, 140 keno 21 egingo genuke. 140 keno 21, 119 euro balioko ditu orain. Adibide berdina, bigarren metodoarekin ebatziko bagenu, lehenik, beherapenaren ondorioz sortuko den 100ko berria kalkulatu beharko dugu. Horretarako, badakigu astelenean 140 euro balio zituela, hau da, 100ko 100. Orain, 100ko 100 horri 115 kendu beharko genioke, eta 100 ken 15, 185 lortuko genuke. Izan ere, 185 da orain ordainduko genukeen 100koa. Ondoren, 100ko honen indizea edo zenbakia martarra lortzeko eskatzen zaigu. Aurretik ere, ikusi dugun moduan, 185en zenbakia martarra 85 zati 100, 0,85 izango da. Azkenik, ebazpenean honako hau aplikatuko dugu. Hasierako prezioa 140, bider. Beherapen indizea kasu honetan, 0,85 berdin amaierako prezioa. Hau da, orain izango duen prezioa, 119 eurokoa izango da. Orain, ekin lanari. Hurrengora arte.